Hemen gauze lanpe auzo elkartien arrasolan, da gaur prepara bidezen patelbi Eusko Labeleko produktuekin, die Tolosako babakon baltzak, lehenengo eta bigarrena bilotza Eusko Labeleko bai. Osagai die Tolosako Eusko Labeleko bagarrun baltza, gero bigarrena izango da Eusko Labeleko bilotza, bertakua. Eta babait osagaiek izango die bagarrunei laguntzeko txorizu eta saizkize, kipulapora da piperra, eta guarnezino moduen ibarrako gindiak. Berakatza txikitzen, Enaz espertu honetan, baina arginean beste ingot. Bota kazuelara, oin kipurri txiktuko. Nire morue, gaur egun berdura asko bota biakola babait, holan vegetarian du osera bedala zelik. Segitzen, piperra, lehenengo tira batzuk, eta gero jate txikitxo ginen esan. Bueno, txikitxo du bai, da hori botako kasula lagu. Kipurri berakatza eta piperra bota dunaz, oin hori apurtxoa botako, asko ez, txogoztatxo bat. Bertan, gero ditesan aprobatu. Berduri aprobaia gero gaute dau, eta oin ingurunea Tolosako Eusko Labeleko bagarrune botakuz. Bagarrune bota duzenien, oin botako amotoko gure. Más o menos, zagini, baina pare bat litro edo botako duz. Bueno, babak ipini duz martxan, eta oinen bidunea, lehen esatu moruen, saizkize eta txorizuei, grasa kentzeko gosten ipini, apur bat. Eta baina hasikoa, nepe denpori bideunez, bilotza preparetan. Eta berai botako txauna da gatzapur bat ganetik, eta lau bat segoieta erdibitute bakar. Uro bota bitzau, hentik esango dago nilera eta egiten dela, baina nineu holan ikusteko bai da sarritzen den jo da ondo urtzea, holan txuri jo. Oine, emongotzina babai ikutua. Guelta momitzau, ja ordu bete inguru onda laban berdun bat adura. Momitzau guelta, osoik, zolan zatike baino harina egiten da. Gutxio gotzitzen da bai. Gure bera botatza hona be konsumitzen doia, gero eta gutxio doia eta oin ja sartzen dunien konfimidunek kontuten da gure ez da ikela da total txiketu, ez dela erringo nintzeke. Ikusten du apur bat sosotxoa dula eta gatzapurtxoa gauta.
azkeneko ikutu egon mitzago bilotza eta lehen esalto moruen. Bota bitzago horitxo oliba apur bat, brillo apur bat egun deitzen. Sartu labara, eta beste bost amarra minutu itxi, da ja, hau dau, azul etxuketa modu. Bueno, ikustu zunez, oso guztizia amaitu du. Lehen patela izin da, eskola nun Tolosako bagagune, txura erraz ikuz. Berai laguntzeko ipiniduz pipermin batzuk edo pindillak, entik esan dut morben. Horitxo apurtxo tantatxoa gota eta gatz loditxo, horrek ekotutxo beste toke berezia. Eta azkenengoz, bigarren patela morben, eskola dut bilotza ipinidu. Da, itxura honeko bat arginan esango dut morben, bitko berko. Ondo oso jakuz, gatzi ondo. Da bilotza, itxura baten, azugetik ondo soltetan da. Eta, hau zelan gehatuak. Hau bere puntu da. Ez da larra txiketu eta kategoria. Bueno, beste arte arte.